orain ja kaxarekin jungo gea, bale? A ber, seria ezkia jarriko. Orain, momentu politia dator. Esan garrezet gaurko kaxak asko pixatzen dula. Arria da gaz. Dakit? Kaxa zurea da. Kaxarekin batera, objektu bat, eta objekturrekin batera, oroitzapenak eta bideo bat, bai? Bai. Prest zaude zure irikitzeko? Bai. Venga ba, zurea da. A ber. Hau da gazta, ez? Nire bizitzako etorkizuna. Nork egiten du gazta hau? Bueno, ni eta nire aizparen artean, oantxe bertan. Etxean egiten duzu? Etxeko emakumeek? Bai, noski. Emakumeak gure etxean asko lan egin dugu eta jarraituko dugu. Hau zuen etxeko gazta. Bai. Eta badago ez zerbait? Eta hau da izan zena, ez? Hau izan ginen, Otxandion hasi ginen borroka taldea. Ostra, bat ari nahiz ikusten Maider Unda eta bestea Koikili. Bai, Koikili. Hau da Maider Unda txikitan. Hau da zuen lehenengo fitxa, ez? Federatu zinatenekoa edo, bintzat fitxa ofiziala. Bueno, hasi ginen nian, bai. Eta hau, Koikili. Eta hori Koikili. Ala! Bueno, klaro, guztia gutxi gora bera nork eman ote digun, ez pistaren bat izan dezakezu. Baina, guko paritxo bezala bideo bat egin dizugu. Eta pertsona batzuk zerbait esan nahi dizute eta zerbait kontatu nahi digute zure buruz. Ados? Ados. Venga, mentxe dukaz. Bueno, harrigarria da pentsatzea Koikili eta Maider Unda txikitako lagunak izan zeatela. Kontatu behar diazu, nolatan elkartu zian, nolatan gurutzatu zinaten zuek, zuen bizitzan. Maider beti da nik izan da oletarra, baina Otxandion egiten zuten bai eskola eta baita borroka ere. Gainera, antxe bertan kulturetxean hasi ginen, burruka egiten eta orduntxe eskola eta burruka aldi berean hasi ginenez, hortik dator gure harremana gaur egun artean. Maiderreia txikitatik ikusten zitzaion hain ausartan, eskaindartsua. Bai, inkluso pizkatako jonatu egiten zuen. Maiderrekin ebatzen zinenean, nabaritzen zen du zelako indarra eta zelako kalambrazoa, sentitzen zenuen. Imaginatzen zenuzuk Maider hain urrun iritsiko zenik? Mutiekin ibiltzen zen entrenatzen. Orduantxe bera neskekin aritzeko burukan ere kriston komeriak. Zorionez, zirrikitu bat zabaldu zitzaion, ado bekak eta zabaldu zirenean. Berak kriston emaitzak lortu zituen eta ordutik gorantza eta begira noraino, ezta. Eta ze esango zenioke Maiderri? Aukera daukazu orain? Buruka munduan aritu garen personak, orain gainera elkarrekin ari gara hemengo umei klase ematen, eta esango nioke eskerrik asko, azken baten berak lortu duen, egi bihurtzea lortu duen ametsa askorena izan dalako, eta nolabait amets horren parte ere sentitzen garela, eta horregaitik guztiagaitik eskerrik asko, Maider. Maiderren bizitzan pertsona bat importantea baldin bada, zuzea Maria Luisa, Maiderren ama. Nolakoa zen Maider txikitan, nola gogoratzen duzu, bera? Bera izen da beti aktibie. Ez da izen kobardetuzeko eta olako gauzarik ez, Koikilik esan digu, berak asko miresten duela, Maider, ze beti eukidu horrelako indar bat, barrutikan. Bai. Buru gogorra ere. Bai, hori bai. Hori behin gauza pentseten badau, hori ez dozu atako handi izan mu. Hala ere, zu beti horre ontzea. Bai, hori bai. Apoiatzen. Bai. Babesa ematen. Bai. Medaili gure banien ata, da aixe logro banien ja, geltu zan aproba dezagizu ja, tranquil. Nola bizi izan zenun, zuk momentu hori? Da, bueno, itzeleko emozinue, hombre, a ber, hori zera handia da, horra alegetia. Omenaldi txiki bat egingo diogu gaur gure kasan Maiderri. Zuk ze esan nahi diozu, Maria Luisa? Bihotzetik zer ateratzen zaizu? Maider, asko maite zetut, da mozu handi bat.
watch me fall apart.